Gaurkoa da Durangoko azokaren 52. edizioko bigarren eguna eta ikasle eguna ere bai. Atzokoa izan zen oso egun jendetsua, izan zen ordenaren eta salmenten eguna eta momentu batzutan 5000 pertsonako aforoaren mugan ibili zen landako gune hau. Atzokoa ordenaren eta salmenten eguna izan bazen, gaurkoa da Asisko Urmenetari hitza lapurtuta katatonbearen eguna. Erdi ekatombe, erdi kataklismo, ze gaurkoa da ikasle eguna. Eta orduan atzokoa ordena eta salmentena izan bazen, gaurkoa izango da zalaparta eta zaratarena. Halere, aitortzen dut, ikasle eguna da nire egun favoritoa, ze saltzaileei gutxien gustatzen zaien eguna izan arren, denok uste dut argi ikusten dugula beharrezkoa dela transmisiorako egun hau, eta oso egun garrantzitsua bere zalaparta eta bere errealitate txeke horretan.